Ordizia Saskibaloi taldeak EBA Ligan jarraituko du Saskibaloi Federazioak egindako berrantolaketari esker. Denboraldi bukauzaren bagenekin zerbait behintzat berrantolaketa bat egon bartzala federazio aldetik, Espainiko federazio aldetik, goiko mailatan, eta, printzipioz aukerak izango genituzkela maila mantentzeko. Kantxatan ezin izan genuen lortu, baina behintzat bulegotan eta aukera gendula maila mantentzeko. Lehengo urten azkeneko momentutan bi talde gehiago sartu zituzten gure mailan, berez hasieran 14 talde izan ginen, 16 izan ginen bukaeran, eta bagenekiun urte bukaeran izan martzela jaitsiera pilo bat. Orduan, oain gontan guritu gauzaigu mantentzea eta zuk esan dezun bezala jaitsitako 3 talde, gu Arrasate eta Egues talde nafarrak azkenen maila mantentzea lortu dugu eta zusteko izan da, baina zusteko polita. Lehen esan dizuten bezala 16tik 14 pasatzen da, orduan, behintzat partidu gutxigo izango die, guretzako hobe izango da, lehen urten lesiogatik eta partidu luze intzitezkigun, da, denboraldi guztien 4 partidu gutxigo izatea, guretzako printzipioz ona. Gainera, ekipo, behintzat mantentzen ditugun 14tik 12 talde, lehen urte jokatu genitun partidu behien aurka, eta ezagunak die. Eta sartu dien bi talde berrik, Diego Jerry talde aurretsukoa maila lortu zuela, eta Kantabriako Solares taldea ez degula zautzen, baina, printzipioz jungo geha ikusten eta aber zen moldatzen da. Behintzat, ez da lehen urten bezala maila ez ezagun batea jogeanik, behintzat, 12 talde bakiu nolako dien eta nola jolasten duten. Gu lehen urten apostu egin duen behaien gatik, gure nukleo behintzat jokalari garrantzitsuna etxekoak dira. Esan genduen ez ginela erokeritan sartu behar eta inongo fitxaketak egin behar. Talde hori behintzat bai indartu 2-3 fitxaketakin eta aurten ala izango da. Guk hor daukeu aktibo garrantzitsu bat, ez bakarrik kantxatik kanpo egiten duten lanagatik. Egin dauden umentzat eredu die jolasten dute mailan, eta gero ere laguntzen digute taldek entrenatzen, bai Saskibaloi eskolan, bai talde guztiak, eta zuk esan bezala, hori die gure nukleo printzipala, eta aurten ala izan behar da, 6-7 jokalari izango ditugu etxekok, eta gero hortik aurrea indartuko ditugu fitxaketa batzukin.